gara hutsetik jaio, katea kateari lotzen zaio, Galiziatik gatoz, Extremaduratik, Andaluziatik, Errioxatik, Marokotik, Keniatik, tarlojuak ditugu taktik, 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 taktik. Zapaltzen dudan lurrari, izena jarri nahi digo, zapaltzen dudan lurrari. Tazuek zen nahi duzue, ahots bate galdetu dugu. Batzuek argi daukate, asko ez daude seguru. Galdetu egin nahi dugu, galdetu egin nahi. Adina está en nuestras manos, ven y adina ya no más lágrimas, gure esku, gure arimak, camino de puentes y víctimas, soy el espacio político, puentes subiak eraiki, el isumeak badaki, el derecho a decidir. Keldu behar du nona, 80 graduta, lur bilakatzen da horma. 80 graduta, lur bilakatzen da horma. Tazuek zer nahi duzue, ahots bate galdetu du. Batzuek argi daukate, asko ez daude seguru. Galdetu egin nahi